Ziur nago, nonoiz klasean irakasleak galdetu izan dau ea zer dan zirkunferentzia bat. Eta ziur, erantzunak izan dira denetarikoak. Oda, borobila edo konpasarekin egiten dan figura bat. Agintzen badot marrasteko zirkunferentzia bat, ziur batzuk hartuko duzuela txanpon bat, eta jarriko zarie, gainetik, eta hor dago, zirkunferentzia bat eginda. Vale? Gainetik. Vale? Bueno, beste batzuk, konpasa eduki eskero, konpasa hartu, eta venga, zirkunferentzia bat egin. Hau da, zirkunferentziak ezaguna dituzue. Baina, zer da zirkunferentzia bat benetan? Zeran definitzen da zirkunferentzia bat? Vale? Bueno, zirkunferentzia bat eta beste gauza batzuk, danak dira leku geometrikoak. Zer da leku geometriko bat? Bueno, leku geometriko bat da baldintza geometriko konkretu bat betetzen duen puntu multzo bat. Gure kasuan, zirkunferentziak ze baldintza betetzen da. Bueno, ziur batzuk konpasarekin egiten badugu zirkunferentzia, lehenengo gauza izango zen zentrua fijatzea. Bueno, zentru bat fijatzen dugunean, eta hartzen badugu konpasa, zirkunferentzia bat ingo genuke, eta karo, egiterakoan konturatzen gara, puntu guzti horiek markatuta agertzen dira zen puntuak, zetik distantzia berean daudela. Eta distantzia horretan ez daudenak ez daude zirkunferentzia. Vale? Beraz, kasu honetan, zirkunferentzia da leku geometriko bat, non puntu guztiek zentrorainoko distantzia bardina daukaten. Eta distantzia hori erradioa deitzen da. Vale? Bueno, kentzen dugu ametik hau, ez molestatzeko, eta bueno, daukagu. Alde batetik, bertoko puntu guztiek, hemen agertzen diren puntu guztiak, zentrorainoko distantzia R da. Orduan, zirkunferentzia bat geratuko da, era bat definituta, zentroa eta erradioa emuten dugunean. Zelan atara horren ekuazio hau da? Artaz, kartesarretan marrasten ditugunean hau, amengo puntu guztiek betetzen dabe ekuazio konkretu bat. Hau da, badago formula bat, amengo puntu guztiek eta beste guztiek ez betetzen dabena. Bueno, formula hori dator definiziotik, hau da, distantzia C eta peren artekoa R dala. Orrun, zelan kalkulatzen dugu bi puntuen arteko distantzia? Bueno, horretarako, engo dugu, hemen egin beharrean, atarako dugu triangelu bat, triangelu zuzen bat, triangelu zuzen honetan, gogoratu, malda kalkulatzeko erabiltzen genuen, eta bi hauen arteko distantzia da triangelu honen hipotenusa. Katetoak, gogoratu, direla, hemen I ken B, eta kateto horizontala izango da X ken A. Orduan, katetoak izan da I ken B eta A ken A, X ken A parkatu, eta hipotenusa R izan da, daukagu distantzia hau. Distantzia peretatzen artean hauze da. Berbi egiten badugu, geratzen da zirkunferentziaren formula, ekuazioa. Hau da, zentroa A, B puntuan eta erradioa R daukon zirkunferentzian ekuazioa hauze da. Distantziatik ez pausuen nahi atara, hemen Pitagorasen teorema aplikatuz, zuzenean lortzen dugu bebai zirkunferentzian ekuazioa. Hau da, R berbi berdin I ken B berbi eta X ken A berbi. Vale? Oso.